nitratua, ura, azukrea, oinoa, harrikoa, arroza eta kafea hori. Zer substantzia disolbatu dira? Azukrearen Kafearen disolbatu dira. Eta azukre eta disolbatu olioa disolbatu. disolbatu ez diren substantzia non egiten dira? Substantzia goian egiten dira. ¿Qué pasa? Ya. Material, plastikozko botila, lapiko estalkia eta ura. Zergatik izotza izotza uru egin da. Ura zer egoeratan dago. Ura likido egoeretan dago. Zer gertatzen ari zen izotzari, izotza berriro ikusten dira. Ura zer egoeratan dago. Ura berriro likido egoeran dago. Naturan non egoten da ura. Egoeran horretu. Ibaietan itxasoetan eta bat. Hirugarren sekuentza horreko esperientzia jokatzeko izuri botilan da ura lapikora eta garbi bihurtzen aztertu zer gertatzen dira. Zer gertatzen dira lapikotik naturalez agertzen da egoeretan ura egoeretan naturan zegoen igual da. Lapiko gainean estalki jartzen baduzu zer gertatzen da. Lehenengo ura lurrundu egiten da eta gero kaparen azpian kondentsatu egiten da. Zer sartzen da estalkian? Gasa sartzen zen eta burbuja batzuk. Zergatik gertatzen da hori ura berotzen delako. Osagaia botella bat beteta lapikoa kristalezko taparekin eta zua. Material, kristalezko hiru poto, eskuak garbitzeko ontzia, lupa, kartoime zuria, bi iragaz paper, kafe puntuak, guraizak. Bat, beti iturriko urez kristal garbitzeko poto bat. Eduki eskua garbitzeko ontzia urez beteta eta kolaz lekutik usulitakoa garbitu eskua. Bertan gero izuri hori kristalezko bigarren botoa. Ipini bi potoa kartoime zuriaren aurrean eta behatu bien arteko ezberdintasuna. Izuri bote bateko ura iragaz paper bakoitzean esaz prozeduran ura jasotzeko botoa jartzen dut. Gurasen laguntzaz zabaldu bi iragaz paperak eta lupaz aztertu horien gertatu diren ondara.
Iragozko bera lehortzen utzi ondoren begirazu berriro eta aztertu Egunean zehar zen ekintzen bidez segitzen duzu ura. Eskua garbitzen, lutsatzen, esperimentoa egin. Ikastolako etxeko hondaki uran nora eta notik irtetzen dira. Estoldetatik araztegitara. Nora joaten dira hondakin hauek. Araztegietara joaten dira hondakin horiek. Adierazi ezazu zergatik den oso garrantzitsua bazkaldu aurretik ezuak ondo garbitzea. Gaixorik ez egitea. Aztertuko dugu, euskaldun batek egunean zehar etxeko hainbat jardueretan erabiltzen duen ur kopurua azaltzen da. Baita hiriako biztanle batek jardu berbera egiteko gastatzen duena ere. Euskal Herria, 293 litro ur egunero. Komuna, 92 litro etxeko marketa. Lorategia automobila, 29 litro eraria. Ganaria prestatzea, 5 litro ontziak eta arroka hartzea, 50 litro, baimorrela, 95 litro. Zuen urtezketa, komuna, etxeko marketa, ganaria prestatzea. Ontziak eta arroka hartzea, Euskal Herria gora gehiago dago. India baina. Uso de agua en el hogar. Sanitario, regadera. Lavado de ropa, cocina limpia y otros usos. Kaskada erraldoia. Belarra ureztatzea.